Igandean bete ziren 60 urte Bob Marley jaio zela. Bob Marley jauna, Rastafari erlijioan murgilduta zegoen eta berau aldarrikatu zuen musikaria eta fenomeno soziala dudarik gabe, bai Jamaikan eta gero munduan izan zituen jarraitzaile guztiekin, ez? 60 urte esan bezala, 81ean hil zen Bob Marley, 36 urte zituela, gazte, musikari arrakastatsu asko bezala. Eta aipatu, Rastafari esan bezala, esan dugu erlijio hori jarraitzen zuela, eta Rastafari erlijioa bazetorren nonbaitetik eta Etiopiatik etorri zen hain zuzen ere. Irudi hauek ere hangoak dira, ezta? Rastafari Makonnen printzearen izenetik dator, gero 30ean, 1930ean enperadore izendatu zuten, eta gero Haile Selassie bezala ezaguna izan zen, eta Bob Marley omentzeko urtero egiten dute bai Rita da Bob Marley fundazioek omenaldiak, ekintzak egiten dituzte, normalen Jamaikan egin izan dituzte, eta aurten, Afrikara, Etiopiara hain zuzen ere, beraien webgunean esaten dute Etiopia dela Afrika batuko egoitza, eta bertara joan da hain zuzen ere, omenaldi hau. Rigia, eh? Txurruekin lotzen dugu, marihuanarekin. Eta penaz, Etiopian debekatuta dago marihuana erretzea, beraz, jarraitzaileek Eta nola egon dire hauek? Bueno, izango dute txokoren bat erretzeko. Seguru, seguru, hemen ere debekatuta dago, baina. Bai.